Hmm? Hmm. Gasteizen mila irureun tagoita jaiotako noblea da. Apaiza izango zelakoan, horretarako ikasketak egin zituen eskuntza zabal eta aberatza lortuz. Baina anaiaren eriotzak politika eta gerrara buntzatu zuen aiala lakantzilarra, eta lau kronista eta diplomatikoa izan ere. Literatura ere landu zuen, bereziki poesia, asko iratzi bazuen ere, bere obrarik ezagunena rimado de palazio da.